hizkuntza eskubideen urraketa batez informatzeagatik. Informatzeagatik. Bi ertzainek epaitegira eraman dute Lander Arbelaitz, Argiako kazetaria. Gure lankidea. Baina epaitegira daramatena informatzeko eskubidea da. Epaitegira daramatena kazetaritza independentea da. Epaitegira daramatena kaleko kazetaritza kritiko eta eraginkorra da. Ertzaintzak eskubide urraketa batengatik barkamena eskatzea lortu zuena. Epaitegira daramatena da langile publikoei euskaraz egiteko dugun eskubidea. Gure eskubidea. Autozentsura alda bilatzen dutena. Beldurra alda zabaldu nahi dutena. Ba, hau da gure erantzuna. Informatzen jarraituko dugu. Guk argi dugu. Kazetaritza ez da delitua. Utzi argia pakean. Kazetaritza ez da delitua. Utzi argia pakean. Kazetaritza ez da delitua.